18. mendeko Askorriagako fortinaren aurriak Ustrikotze puntan daude. Gorlizko badiaren sarrera zaintzeko garai hartako lekurik onenean eraiki ziren. Ez baitzen arraroa, inguruan ontzi inglesak ikustea nabigatzen. Egoera oso ona zen, itsasontziak kilometro askotara ikusteko, eta behar bezain hurbil zeudenean, kainoiekin tiro egiteko ere bai. Armagintzan izandako aurrerapenen ondorioz, gotorlekuko kainoiak zaharkituta geratu ziren, eta eraikina hondatzen joan da gaur egun arte. Gotorlekuko horman ezartzen bagara, mendebalderantza begira, Santanderreko Ajo lurmuturra eta jakina Abra ikus ditzakegu.